Amaiur berez, 3 ikur dira bat. Alde batetik Amaiur da independentziaren defentsaren ikurra, bestetik da independentziaren ikur, eta bestetik da baitare bi Nafarroen batasunaren ikurra. Euskalduna gara, nafartarra gara, eta amaiurtarra gara, ez? Eta hemen gertatu zen, orduen, ari hortaik tiretuz, ez? Eta ari horri helduz, segitzen dugu bizitzen. 10 urteko gerra batek suposatzen du resistentzia handia. Eta Amaiurrek pixka bat simbolizatzen du esfortzu hori. 10 urteko esfortzu bat Gaztela eta Aragoiko tropen kontra. Amaiur bihurtu da simbolo, duela 8 urte borrokatu zutenen artean herritarrak zeudelako. Ez ziren mercenario hutsak, ez? Baizik eta beren erregeari leialak sentitzen ziren herritarrak, herriko jendea ere, orden nik uste dut horrek balio erantzia ematen diola. Berrogeita 10 urte geroago galduko zuen independentzia hegoaldeko Nafarroak, erresumak, eta 1851. Eta horrexegatik Amaiur garatzen denean ikur gisa garatzen da benetan Nafarroan independentzia galdu zuenean. Orduan hartu zuen indarra Amaiurrek ikur gisa eta Juan Iturraldizuten eskutik garatu zen independentziaren ikur. Hau da Nafarroako armeria liburua. Eta hemen ikusten dugu oso garbi zein den jatorriz Nafarroako armarria pomelatua eta ez gerora irudikatuko dan katez egindako armarria. Bertan baziren lagun asko, Arturo Campion, Navarro Bioslada, eta besteak beste Juan Iturraldizuet, baita ere Stanislao Arantzadiizko eta bar. Eta Juan Iturraldizuetek ikusi zuen Amaiurrengan independentziaren ikurra. Duela 100 urte, garai hartako ilustratu batzuk eta abiatu zuten monolito hau goratzea, ezta? 400 urte iten zuten gertakari horietaz oroitzeko edo ez atzentzeko. Monolitoa inauguratu zenean 1922an, eta hori baino lehen ere sortu zuen izugarrizko debatea eztabaida Nafarroan, ze esan bezala beti dago kontraikur bat, estatu gabeko herrien ikurren inguru hitz egiten ari garenean. Eta kasu honetan, tradizionalistek, karlistek, garai hartako euskaroen oposizioak lehertu zuen monolitoa 9 urte geroago. Gerra zibil etorri zen ondotik, frankismoa eta bar, eta frankismoatik akitu berritan, garai hartako gazteak sortu zuten Gaztelu elkartea berriz ere monolitoa goratzeko hor zeuden errestuekin. Tristea da, gertatu zena, ez, Nafarroak bere independentzia galdu zuen, baino etzen hil horrekin gure espiritua eta gure nortasuna eta identitatea. Gelditu gara orai Esaingo lepoan, Arrie Goitigateko. Jon Amianok eta gandute Arrie jipian eta materiala, eta orai beharko dugu txandaka maldaien, nire nahi zaiko, baina ni gaintut pasta eta txampaina. Eta hemen segitzen dugu borrokan, baketik, garena izaten sentitzeko eta izateko. Venga, gozen! Ole. Venga, va. Ahí. Tiene gol. Ñaño. Bai. Ez ez, Kritik errotzak, Bai, hostia. Ez ez, du, lasai. Eneko sartzen da tartean. Arratuza, amaiak dela, Ez.
aurten ari garena, hoi da, berriz ere egurra ematen zuai, hori sustatzen, etorkizunean, gure orain txikiak diren aurroiek eta segi dezaten hontan lanean. Hortik orduen? Venga, bat! Ez dago, herri libre batentzat, independentzia bezain ikur handiagorik. Ez dago. Eta horregatik borrokatu ziren 200 soldadu horiek eta horregatik jarraitzen dugu gaur egun horren alde borrokatzen. Niretako unek erakusten duena da, duela 800 urte herria egon zen hor, duela 100 urte lehenbiziko monolitoa goratu zutenean ere, duela 40 ere, eta orai hemen segitzen dugu, eta herritarrak ez baginen hemen, segureskire hau dena etzen hemen egoin, ez? Eta hortaz hau, zuei omenaldi bat, amaiurtarrei eta amaiurri, eta gora amaiur eta amaiurtarrak.